Amaseigarren burruketa. Txirrindulari batek 8 km orduko abiaduran igo du mendate bat. Eta distantzia bera 24 km orduko abiaduran jaitsi du. Galdetzen dago, zein izan dan batezbesteko abiadura ibilbide osoan. Bueno, batezbesteko abiadura kalkulatzeko jakin behar dugu zenbat kilometro egin dituen ibilbide osoan eta zenbat denbora tarrata duen ibilbide oso hori egiten. Ze distantzia da? Ba, x kilometro igotzen eta x kilometro jaisten, 2x kilometro egin ditu ibilbide osoan. Asunto da, zenbat tarratu dauen? Bueno, zenbat tarraten da igotzen x kilometro 8 kilometro abiaduran, ba, x kilometro 8 kilometro orduko abiaduran, ba, x sortziren ordu tarra dago igotzen hori. Eta bajatzen, ba, x kilometro 24 kilometro orduko abiaduran, ba, x zati 24 ordu tarra dago. Beraz, ibilbide osoa egiteko ba, batuketa egin behar dugu. X sortziren gehi x hogeta lau den, ba, mkt hogeta lau, beraz, iru x gehi x lau x zati hogeta lau, simplifikatuz, x seiren ordu behar izan ditu, 2x kilometro egiteko. Beraz, abiadura denez, batazuzeko abiadura denez, distantzia zati denbora, ba, 2x zati x seiren. Hobetu ipintzen badugu bolanik, zuek hobetu ikusteko, ba, 2x bider 6 ama 2x, eta hemengo ez den ikusten bat hori bider x, zati x. Oda, ama 2x zati x, simplifikatzen dugu zekizak, eta ama 2 km orduko abiadura izan da, eraman duen bataz besteko abiadura.